Eta San Juan egunen, San Juan aditzen zanen bere kantaten zan, ez da? Bai, San Juan egunean, bai. San Juan egunean kantetan zan, zubiak eta zapoak garretako egiten zan zuen. Bai. Eta garik eta hartuak gordetako. Hori izeten zan, ez da? Hori izeten zan. Eta leixarrak emiten ziren, kurtzetxuen leixarrari, ramiari. Bai. Kurtzetxu eta zoroatan emini. Bai. Eta San Juan gabilia, denpore derrean, zapoak eta zuguiak erre, eta hartuak eta garie gorde. Bai, holantze esan, bai, geure etzen bere holantze esaten da. Eta garitxolak, biztu ana zuuten, eta solorik solo ebitzen. Solorik solo, ez da? Zapoak eta zuguiak erretan. Bai. Ia, hori bere... Bai, holantze, ez da? Garitxolak biztu dute. Garitxolak biztu dute. Eta zer, zeuen hortuetatik, solori solo? Geure soloatatik, Bai. Eta hori leixarra esan dozune, etzen imintzen zana, zer, solotan eta bere imintzen zan leixarra? Soloatan bere bai imintzen zan, bai, soloatan eta etzeatan bere bai, ateatan bere bai. Eta botaten gendu zenan azpien, irek botaten gendu zenan, eta irek azpoz izer bauletan nan. Bai. Itxunte baratatan, irek. Bai, sieste botaten, ez da? Siestea eta botaten. Iren ganean. Iren ganean. Bai, portalen. Bai, hori zizetan zan, umentzako edo handik nagusiek bere bai? Bere bai. Bere bai, ez da? Bere bai. Irek botaten gendu zen, partide botaten gendu zen, deskantzun egoten zinen. Freskotan, ez da? Bai.